Ni Lore Argaraten naiz, bilbotar bat, orain 34 urte dauzkat, banoa Goruntza, baina egia da, gaztetatik ibili naizela pixkat zientzia eta teknologia munduan, egia da pixkat horra nola heldu nintzen, arraro dela, igual musikatik heldu nintzen horra, ez? Eta kuriosidadeak beti eraman nau teknologia munduan murgiltzera. Fizika asko gustatzen zitzaidan, orduan fizika munduan ibili naiz, baita ere ingenieritzan, hor azkenean dana jaisten duzu zerbait praktikora, ez dela azkenean nik behar nuen zerbait. Eta gero egia da, ere asko mugitu nagoen zerbait izan dela beldurra. Eta gaur egun teknologia oso azkar doa, orduan momentu baten ere bai, hasi nintzen datuen munduan murgiltzen, beldur pitxin bat ematen zidalako, ez? Algoritmoak orain ja igual oso ezagunak dira guretzat, baina bere egunean ere pixkat beldurrak motibatuta horra joan nintzen, eta gaur egun hor jarraitzen dut. Datuetatik adimen artifizialera salto egin ezer eta hor pixkat katxarreatzen. Datuak ikusi egin behar dira, datuak eskatu egin behar dira, interpretatu egin behar dira, eta gero historia bat sortu behar duzu datu horien inguruan. Hor kasi ikaslea, egitaslea zara, ez dakit nola, esan imaginazio pilo bat behar duzu, ze datuak azkenan interpretatu egin behar dituzu, produktua edo dena delako alantzazo dena ondo ulertu behar duzu, norentzat den ere bai ulertu behar duzu. Orduan nik uste dut hor, programatzailea da azken gauza, azken tontorra ikutzen duzunean, baina horra heldu arte egin behar diren pilo bat role eta oso ez daukate, ikasi ordenagailu ez daukazu zertan ikutu behar. Ikasketa guztia bukatu nituenean, egon nintzen unibertsitatean, Deustu Unibertsitatean 3-4 urtez proiektuetan lanean. Eta proiektu horiek bukatu zirenean, pixkat horre heldu zitzaidan duda, zer egin, arlo akademikoan jarraitu gauza gehiago sortzen edo pixkat nire gauzak ere bai asmatzen hasi. Eta horre eta Sebas kooperatiba neukan oso gertu, lagun batzuk sortutakoa, eta hezkuntza munduan egoten ziren ere bai proiektu nahiko disruptiboak sortzen, pixkat hor zirikatzen. Eta nik buruan beti neukan, teknologiarekin ere zirikatu egin behar dugu, nola sartu dezaket hau hezkuntza proiektuetan. Momentu honetan Berlinen nago, egia da Bilboren antzekotasun batzuk dauzkala, baina abiadura handiagoan doaz, eta oraintxe bertan Europan startup gehien sortzen ari den hiria da. Eta bertan egoteak ematen dit pixka, abiadura hori edo teknologiak noruntza doazen ikuste hori, ez? Ekintzaile izatea oso neketsua da, hori ez dut gezurrik esango. Beste alde batetik oso emozionantea da, egunero gauza berriak ikasten zaude, egunero pertsona berriak ezagutzen dituzu, pertsona berri horiekin sortzea ere niretzat placer bat egia da, momentu baten ego individualetik igual ego kolektibo batera pasatu behar zarela, eta hori lortzen duzu momentuan ikusten dut prozesuaz disfrutatu dezakezula. Bere egunen ikerketa batzuk egin genituen, tokatu zitzaidan pixkat hor egotea, eta niretzat datu oso beldurgarriak ezagutu genituen, 11 urterekin adibidez nola neska gazteak jaltzen diren beraien autoestima jeisten, beraien burua ez dute sinesten kapazak egiteko zientziaz teknologiarekin harremandutako ezer, edo arlo teknikoa daukan ezer, eta bitu jartzen zaizkit ia apuntan, ezin nuen ulertu hori, zergatik hori gertatu zitekeen. Eta ikertzen hasten zara patroiak ikusten, hasten zara ikusten hori ez dela kasualitatea, dana dagoela mekanizatua hori gertatzeko, ez? Eta horrein izan zen, gazteetan jartzen dugun bezala fokua, umeetan eta nesketan ere bai jarri behar dugu, ez? Gainera nik uste dut, ezin dezakegula eduki mundu bat non soluzioetan ez duten parte hartu neskek, ez? Beste perspektiba bat ematen zu, beste ikuspuntu bat, eta gero niretzat, batzutan pena asko ematen zidan, zaten nuen, arlo teknikoak ez da programatzea, esan dut, gauza teknikoak daude non nahi. Nik uste dut eragina handia daukala, emakumeak arlo teknologikoaren munduan murgilduta egoteak, ze soluzio horiek emakumeen ikuspuntua behar dute. Azkenean, eta nik uste dut ja ez da emakume edo gizon, pertsona bakoitzak daukan kulturarekin atzetik osagai desberdin bat emango dio, soluzio horri, orduan nik uste dut, eta gainera oso evidentea da. Ni ekipo mistotan egon nahi zenean, normalean, askoz ere gauza gehiago aurre ikusten dira eta hobeto diseinatzen dira. Orduan ikusten dut dibertsitate hori dela behar dena, eta bai edo bai, inpaktu handia dauka emakumeak daudenean horrelako proiektuetan, eta bai edo bai egon behar gara. Etorkizunera begira nahi ikusten buruan, beti eduki dut amets bat hor,
dela musika instrumentuak sortzearena, ez? Eta, bueno, egin ditut nire gauzatxoak, baina hori hor daukat, hori nire bide bat izan behar da, baina gero paraleloki egia da niretzat oso garrantzitsua dela hezkuntzan ere inpaktua sortzea, ez? Eragitea, teknologia fin on baterako erabili behar dugula, teknologia ez dela neutroa, eta orduan horrek batzutan txapa horiek sartzea asko gustatzen zait, eta niretzat hor dago benetako inpaktua, eta gustatuko litzateke hemen Euskal Herrian guk ere bai horrelako ezagutza ukitzea, eta gazteek ere bai erabakitzeko jakintza hori izatea, orduan niretzat hori ahalbidetzea, niretzat ametsetako lana. Eskerrik asko. Brutal, eskerrik asko. Ez nuen espero Gladisaria irabaztea. Bat ere. Bere egunean aurkezten nintzen, esan behar dut. Horrein dela urte asko, baina ez eta, oso pozik egia esan. Hombre, errekonozimendu txiki bat superatzen du, ez? Azkenean nik beti, por amor al arte esaten dena, ez? Saltza askotan egon naiz, ez dakit gaztean saiatzen naiz musikaren bidez, ere bai, teknologiaren berrikuntzak eitzari, eta beti txapa horiek sartzen, ez zirimiri efektu hori, orduan, batean ikustea, errekonozimendu puntu hau, oso pozik.